Esto no entra en el tren. Arriba la cámara. Ahora no les pida. Bai, espadan. Neu galtza boton agora. Aner nahi oso? Txako guztia nahi ez. Suplea nahi zo? Jan helenek eta bilo. Nahi oso gehiago? Nez egin ezkau behin guztiak dago. Bai. Bai, printzipea. Gero bera bajatu, baina gora gora ere. Aita ikusten. Eta horrela ibiltzen gera, sortuzta sortu gure aukera, atxedanik hartu gabe, lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki lortu bitxaure. Gizonen lana jakentza dugu, ez dakutu salbatzea. Naturarekin bateztamenta, arremamenta, sartzea. Eta indarrak ongile lotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatika irautea. Bakietza sortuz, ukazioa lehentzatuz, beti aurrean guatea. Ya, Lea, torri ona. Torri. Mira. Joder, Aitzol, venga, sokabarik, goraino. Kurrin ganetik pasau da, listo. Kurrik burtzen ditu da. Kurrin ganin pantau da, listo. Bueno, isi leke soluzio. Guere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan saia gaitezen ikusten ametxeroak baztertudikan sasni zikinak bingo zerreta bide hon bat aukeratzen. Gizonen lanak jakintza dugu ez dakutu zartatzea. Bai, plaza. Bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa lehentzat hartuz, beti aurrera joatea. Usatu ginen, sortuko dira besteak, urruka hortan iraunen duten, zuaitz arraska gaztea. Beren aukeren jabera ikiz, da erontzean, berriro keikiz, ibiltzen joanen direnak. Sortu ginen, enborretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten, zuaitz arraska gazteak.
Talo bat merezi du, ezta? Bera bajatzen da. Aigero, sácale bien. Zatorra? Bai, zatorra. Zatorra neudete turtetan. Musiki baino ez da maik ilkerrez. Ja, zatorra.